Arantza Zulueta eta Jon Enparantza abokatuen aurkako zigorrak berretsi ditu Espainiako Auzitegi Gorenak. Zurriarainen eta Sarriegiren kontrako zigorrak 2 urtera eta urte eta erdira arindu ditu. Horiek horrela Gorenak berretsi du muinean Auzitegi Nazionalaren epaia eta horren arabera eta talde terroristan erabat integratuta zegoen abokatu talde hori. Nazio Batuen erakundeak iturri gisa aipatu du giza eskubideen Euskal Herriko behatokiak euskal presoi buruz egindako azterketa lana. Zigor gogorrak bete ondoren aske geratutakoek izaten dituzten zailtasunak ditu hizpide txostenak eta harrera elkarteak emandako datuekin osatuta dago. Giza eskubideen Euskal Herriko behatokiak begionez ikusi du Nazio Batuen erakundeak aintzat hartu izana eta adierazi du osabidea eta harrera elkarteen lanaren beharra eta garrantzia aitortzen dituela. Iruñeko udalak 1,6 milioi euro inbertituko ditu aurten etxerik gabeko pertsonentzako arreta zentroa eta gizarte bazterkeria arintzeko beste ostatu baliabide batzuk kudeatzeko. Iruñeko udalak 205 plaza ditu Trinitarioen aterpetxean eta udal etxebizitzetan eta pisu partekatuetan. Horrez gain, hoteletan eta pentsioetan baleak egiteko programa bat du bizitegi bazterkeria jasaten duten pertsonentzat. Gutxieneko soldata 1.221 eurora igoko da Hego Euskal Herrian 2026. Honetan, Espainiako gobernuak hala erabakita. 3,1% igoera izango da, egungo soldata baino 37 euro handiagoa. Arratsaldeon, ongi etorri eta urte berrion, bide batez berandu baino lehen. 2026ari betiko estiloari eutsita ekingo diogu 11an, zehaztasuna, egokitasuna eta egiari zor diogun errespetua izango dira gure ardatz nagusiak, eta denbora gehiago galdu barik, az gaitezen eguneko albiste politikoarekin izan ere, Xabi Iraola proposatu dute sorturen koordinatzaile orokorra izateko. Urtarriaren 21-tik 23 bozkatuko dute afiliatuek, eta onespena ematen badiote, Alderdi Abertzalearen gidari izango da. Mane Sarasuak informazio gehiago. Sortuko koordinazio orokorrean, Arkaitz Rodriguezen lekuko hartzeko, Xabi Iraola proposatu du sortuk. Astelehen honetan ezagutarazi ditu erakundeak zuzendaritzarako nazio kontseiluak aurkeztuko duen talde osoa, orotara 15. Xabi Iraola sorturen erregintzako idazkaria da gaur egun. Ikasketaz haurrezkuntzako irakaslea da, eta subiranotasuna Europako herrietan gradu ondoa du. Igeldoarra jaiotzez bertan hasi zuen militatzen. Laugarren kongresua urtebetez aurreratzea erabaki zuten sortuko kideek iazko ekainean. Ondoren, irailean Donostian egindako nazio batzarrean onartu zituzten sortuko kideek kongresurako araudia, kronograma eta berme batzordea. Orain, zuzendaritza eta bestelako organoen hautaketari ekin diote, eta hilaren 24an, Irungo Fikoan egingo den batzarrekitaldian aurkeztuko dira datozen urtetarako bide orria eta gidaritza hartuko duen taldea, behin laugarren kongresua amaituta. Iparraldean, Frantziako poliziak aske utzi ditu atxilotutako U14 kolektiboko laukideak. Prokuradoreak jakinarazi duenez, kargurik gabe atera dira eta ez zaie auzibiderik irekiko, nahiz eta ikerketak zabalik jarraitu. Maite de Felipe. Aske utzi ditu Frantziako poliziak U14 kolektiboarekin lotuta atxilotutako laukideak. Prokuradoreak azaldu duenez, kargurik gabe atera dira eta ez dute auzibiderik izango. Hala ere, ikerketak zabalik jarraituko du.
Poliziak 4 pertsona atxilotu ditu astearte honetan uztailaren 14an Ezpeletan Frantziako estatuaren zapalkuntza salatzeko egindako mobilizazioarekin lotuta. Berriak baieztatu duenez, 4ak kolektiboko kideak dira eta mobilizazio egun horretan etzen istilurik izan. Egotzi dizkieten delituak honako hauek dira: segurtasun indarrei taldean iraina eta heriotza mehatxuak egitea, aurpegia estalita ibiltzea, delitu bat egiteko provokazio publikoa eta deklaratu gabeko manifestazio batean parte hartzea. Gazte mugimenduko kideen arabera atxiloketek helburu argia dute: militantzia beldurtzea, zigortzea eta kriminalizatzea. Ziurtatu dutenez, hori da Frantziako estatu zapaltzailearen estrategia: herri mugimenduei zein mugimendu iraultzaileei jazartzea. Frantziaren jaiegun nazionaletan mobilizatu izan da U14 kolektiboa. Eurentzat, Frantziako festa nazionala ez da haien festa. Bilbon bestalde ertzaintzak 40 urteko gizonezko bat atxilotu du astearte honetan sexu erasoa egitea egotzita. Antza denez, emakumea etxera iristean gertatu da erasoa, gizonezkoa portalean ezkutatuta zegoela, ihes egitea lortu eta kalera laguntza eske atera zen emakumea. Eta inguruan zegoen herritar batek eman zion abisua poliziari. Ertzaintzak biktimaren testigantza eta erasotzailearen deskripzioa eskuratu ostean, denbora gutxian atxilotu egin dute. Atxilotua oraingoz epaiketaren zain geratu da eta biktima osasun zerbitzuetara eraman dute beharrezko arreta jasotzeko. Eta asteazken honetan hasi da dermatosi nodularraren kontrako txertaketa Hego Euskal Herrian, Nafarroa eta Gipuzkoako abelburuekin. Araba eta Bizkaiako ganadutegiak momentuz kanpo utzi dituzte, gaitzaren fokuetatik urrun daudelako. Asteazken honetan ekin diote dermatosi nodularraren kontrako txertaketari Hego Euskal Herrian, Nafarroa eta Gipuzkoako abelburuekin. Espainiako gobernuak agindutakoaren arabera, lehendabizi Frantziako estatutik gertu dauden ganadutegietako animaliak txertatuko dira. Han atzeman baitira foku gehienak. Txertaketa borondatezkoa da, eta beraz, ganaduzale bakoitzaren erabakia izango da. Gauzak horrela, Nafarroan gutxi gora bera, 6.000 animalik jasoko dute dosia, Gipuzkoan berriz 54.000. Jakinarazi dutenez, momentuz ministerioak txertaketa planetik kanpo utzi ditu Araba eta Bizkaiko ganadutegiak. Arrazoitu dutenez, fokuak egon diren tokitik urrun aurkitzen direlako. Eusko Jaurlaritzak erabakia kritikatu du. Izan ere, Maria Ubarrenetxea bozeramaileak adierazi duenez, ez dute agindua ulertzen. Landa eremuan jarraituta baserritar Bilgune sindikatu agroekologikoa eratu dute Gipuzkoan, lehendik ere bazteuten beste zenbait sindikatu lehen sektorean, baina ez ziren horiekin ordezkatuak sentitzen. Baserritaren Bilgunea beraz, zerk ezberdintzen du, Bilguneko bozeramaileekin igeldon egin du hitzordu 11ak sindikatu berri honen xehetasunak eman dizkigute. Inguruneari, elikadura burujabetzari edota ekologiari begiratzen dion sindikatu agroekologista sortu dute baserritarren Bilgunea. Aurreneko pausoak ematen ari dira eta bozeramaileekin hitzordu egin dugu igeldon. Lehen sektorean egoera, esango nuke Gipuzkoan, gainontzeko lurraldetan bezala ez dakik gain beheran edo behintzat nahiko krisi edo larri dagoen sektore bat da. Alde batetikan errelebo falta bat dago, bertan lanean gabiltzanok aipatzen da adinez media moduan 50 urte bueltan egongo garela. Horrek esan nahi du urte gutxian ere askok utzingo dutela aktibitatea eta ez dago ondorengorik sektorera sartzen. Horrez esan nahi du, gaur egun Gipuzkoan elikagaiak sortzen dituen multo hori asko jaitsiko dela urte gutxian. Eta elikagaiak edo elikatzeko ahalmena galtzen dugun neurrian, nik usten dut baliabide oso garrantzitsu galtzen dugula. Geratzen zelako besten menpe, erabaki ezin da zer jaten duzun. Eta jateko eskubide hori galtzen ari gara askotan, makroproiektuak direla eta, izan energetikoak, izan azpiegiturakoak,
eta Gipuzkoan behintzat abeltzain edo nekazal lur asko eta asko horrela galdu dira. Egokiagoak izango liratekenak elikagaiak sortzeko eta gaur egun azpiegiturak eusten daudenak. Gero baita administrazioan aurrian sortzen dien papeleo ero administratiboko arazua geru eta zorrotzauak, geru eta lan gehiago, baserri izan baino lan gehiago papeleo asuntuak eramaten gaitzu, eta berez gainberaz doian lanbide bat, ondikan zailtasun handixoak ikusten da, orduan horrei bentsat erantzuna, ero eskatzen da arintzia. Nekazal politiken aldetik ere, azken urte luzetan errestasunak eman dira gehiago instalazio handitarako, ekoizpen handiak izango liratekenak, ez? Izan beharrean horrelako subirautza bat duten txaldeak bultzatzia, buru abel kopuru handiak dituztenak, ikuilu handiak, baratzan aldetikan hidroponian eta kilo asko ekoiztera dihoazen proiektuak bultzatu izan dira. Izan beharrean etxalde txikiak edo baserri txikiak, bizkat subirautza gehiago dutenak, behar dituzten intsumoak aldan neurrian beraiek sortzeko, salmenta ere aldan neurrian zuzenean beraiek egiteko, guzti hori bultzatu beharrean izan da, azkenean nekazaritza industrial batera begiratutako proiektua. Testuinguru horretan duela 3 urtetik buruan zerabilten ideiari forma eman eta baserritarren bilgunea sindikatu agroekologikoa eratu dute. Sortu da, orain da urte... Pare bat. Bai, 3 bat urte, Bielurreko batzar orokor baten olako lantalde bat, ikusi zen utxune bat zauela, eta hor sortu zen eztabaida, lantalde bat, Egurra eta Kandela izena jarri zitzaiona, eta horri ibili da hasieratik sindikatu baten beharra ikusita, baina bentsat eragiteko, hausnartzeko talde bat. Eta hor 2-3 urte biltzen, hausnartzen, olako inditzugu tartean janari sintetikoan aurka eta makroproiektu energetikoen, da beste makroproiektu askoren aurkako ekintzak edo bentsat elkarreteratziak, eta tartien beti sindikatuaren beharrarekin, baina indarrak edo ez gauen nolan ikusten zelan aurrera egin. Azkenian estatuko beste leku atzutan ikusi da sortu diela olako sindikatu agroekologikoan inguruan eta txikitasunetik sortutakoak horreik animau gituen eta aurrera sortzia. Eta hor lantzen, beste jende batzukin, beste eragile batzukin elkartrukiak euki, eta azkenean urriak 11an ingauen Zaldibin sorrera batzarra, eta azaroaren batian Donostin elkarreteratze batekin gizarteari aurkeztu. Guk garai hartan, Bielurreko batzar hartan sumatzen zana zen, beste nekazal sindikatu batzuk egon arren, gu ez ginela ordezkatua sentitzen. Gure ahotsa ez zala iristen sindikatu horien bitartez ez gizartera, ez administraziotara. Gu bizi genitun arazo guzti horiek, izan administrazioan trabak, izan sektorea bizi duen prekariedade edo azkenian hauskortasun hori, egunerokoan aurrera egiteko edo aktibitatea martxan mantentzeko urte batetik bestera edo sasoi batetik bestera. Gure lan egiteko modua askotan ikusten genula ez da lapurtuta, baina erabiltzen zutela beste eredu batzuk beraiek ordezkatzeko, ez danean askotan guztiz egia, lan egiteko moduak ere akusten dialako erdizka, azkenean gu batzen gaitun gehienak lan egiteko modu konkretua dakago, edo lurrari oso lotua, zaintzen ditugun animaliei oso lotua, saiatzen behar ditugun gauzak, izan pentsuak, izan belarrak, guk ezin baditugu ekoiztu, lanik eta gertuenakoak izatea berdin
baratzako produktuekin, salmenta ere aldan neurrian zuzena izatea, ez baldin bada eroslearekin zuzenean, denda txikietan, kontsumo taldeetan, gaur egun sortu nahi dian kooperatiba desberdinetan. Eredu oso bada, kontsumo eredu bat, ekoizpen eredu modu bat, eta askotan ikusten da, hori gizarteak oso ondo onartu dan eredu badanez, pixkat bestek ere harrapatzen dutela hortik. Hori guztia nola jendeari iritsiarazi, guk ez genekan agotxik. Eta sindikatua ikusita langileek sortutako talde badala, beraien lan interes edo gizarte interes edo interes ekonomikoak babesteko, erabaki genuen aurrera egitea sindikatuen sorrerakin. Lehendik ere badaude beste zenbait sindikatu lehen sektorean. Baserritarren bilguna beraz zerk ezberdintzen du? Izatea sindikatu agroekologiko eta elikadura burujabetza ardatz izango dituena, eta gero zainduko dituena pertsonak, ingurumena, gizartea, hor barruan gertutasuna eta janari osasuntsuak eskaintzearena. Guk bilatzen duguna baita jendiak, bai kaletarrek eta bai gainontzeko baserritar nekazari abeltzainek sumatzia irekita da on sindikatu badala, ez dala hau ekologikoena da eta besteena ez, seguruenik abia puntua zein dan kontuan izan da, gerturatu dian lehenengotako asko, eredu ekologikoa nahi dianak dira, baina ez dakit, eredu aldaketa horren bila dabiltzanak, edo pixkat bide hori egin nahi dutenak ez dela erresa, azkenean inorren eredua ez da salagarria, askotan aurkitzen zea horrelako ruleta baten trabatuta, gastuak kubritzeko behar dezu sarrerak eduki, eta sarrerak edukitzeko modua karradakasuna da ekoizpen modu hori, eta hor ze puntutan mozten dezu eta aldatzen hasi, jende guzti horreri ere irekita da sindikatu badala. Azkenean oin sortu berri, gero kontutan hartu bida, talde motorrian gabiltzanok, eta denok baserritik bizigaren pertsona garela, lanbidea baserritarra izan da, bestia da militantzia zuzena, orduan lan egiteko modua geldu gauak izango die, eta ontsa gabi sortzen, aztertzen eta izango da, errelebo falta hori bai izango da ardatzetako bat, azkenean elikadura bermatzeko baserritarrak behar die, eta zenbat eta gehiago hobeto, eta gero gure eskubideak eta babestia. Printzipioz gera talde bat, independentea inungo talde politiko ez erakundetatik, horrek suposatzen duanakin, azkenean bakoitzak jarri behar duala bere aldetikan horra aurrera egiteko denbora hori eta baliabide horiek. Honekin sentsibilizatu da sentitzedan, izan baserritar, izan herritar, sindikatuan badago baita herritarrentzako figura hori, ongi etorria izango da, guzti hau dana aurrera eramateko. Gu beti izaten dugu hasieratik guk lehenengo pausoa eman degula, gero denon artean egiteko bide baten, ez? Nahi baldin baditugu baserri jasangarriak denboran eta baserri horietan bizi den jendeak bizitza duinak izan ditzala, denon artean egin beharreko bide badalako. Abiadura handiko trenak burua usteak sortzen jarraitzen du eta kasu honetan sustrai erakuntzak herri alegazioen bilketa masiboa deitu du AHT-aren proiektuaren aurka. Sustrai eraikuntzak irmoki gaitzetsi du Nafarroako abiadura handiko trenaren bigarren zatiaren plana. Abenduaren amaieran, Espainiako gobernuak Iruña eta Altsasu arteko AHT-aren tarteari buruz txosten argitaratu zuen. Dokumentua aztertzeko eta helegiteak aurkezteko 45 eguneko epea zabaldu zuten. Ordutik, hainbat eragileek beren iritzia eman dute. Horien artean dago sustrai eraikuntza. Taldeak salatu du ez dela inoiz eztabaidarik egon Nafarroak behar duen tren ereduari buruz. Haien ustez, jasangarriagoak, merkeagoak eta lurraren ikuspegitik eraginkorragoak diren aukerak baztertu egin dira. Hainbat arrazoi eman ditu bere jarrera hori justifikatzeko. Batetik, egungo tren korridorearen aprobetxamentua oso txikia izango litzatekera diote. Aukeraren arabera, 10%tik 140% bitartekoa. Gainera, ohartarazi dute, egungo trazaduraren ondoan bi bideko AHT plataforma berri bat eraikitzea ezin dela ingurumen inpaktu txikiko jarduera gisa hartu.
Bestetik, tarte honek lurrean izango lukeen eragina nabarmendu dute. Holtza zenda zatituta geratuko litzateke, eta ekoizpen handiko nekazaritza lurrak galduko lirateke. Horrez gain salatu dute lurraren artifizializazioa handituko litzatekeela, 2 milioi metro kuadro baino gehiago okupatu eta desjabetuz. Proiektuak biodibertsitatea kaltetuko lukeela ere adierazi dute, ibilbidean belardiak, larreak eta garatzeak zementuaren azpian utziz, eta Natura 2000 sareko hainbat eremu arriskuan jarriz. Hala nola, Aralar mendilerroko eta Urbasako kontserbazio eremuak. Alternatiba gisa, sustrai eraikuntzak egungo trenbidea hobetzea proposatu du, prestazio handiko tren soziala bihurtuz. Haien hitzetan, obra handirik gabe egin daiteke, eta hori litzateke aukera egoki eta jasangarriena. Dena den, salatu dute aukera hori ez dela kontuan hartzen, baizik eta HTaren eredu antiekonomikoa, antiekologikoa eta elitista inposatzen dela eta Nafarroak abiadura handiko trena iruzur handi bat dela gehituz. Eta 2025. urtea amaituta Eusko Jaurlaritzako trafiko zuzendaritzak iazko trafikoen istripuen balantze ofiziala aurkeztu du. Istripu kopurua mantendu den arren datuek erakusten dute iaz hildako gehiago izan direla aurreko urtearekin alderatuta. Urte amaieran Estibaliz Olabarri Eusko Jaurlaritzako trafiko zuzendariak 2025ko trafiko istripuen balantze ofiziala aurkeztu du. Eta datuek erakusten dute aurten hildako gehiago izan direla aurreko urtearekin alderatuta. Guztira 51 pertsona hil dira Euskadiko errepideetan, 2024an baino 4 gehiago. Lurraldeka sailkatuta, heriotzen kopurua nabarmen igo da Araban 16 hildakorekin, aurreko urtean baino 7 gehiago. Bizkaian egonkor mantendu da 10 hildakorekin, eta Gipuzkoan jaitsi egin da 16 hildakorekin, 2024an baino 3 gutxiago. Hildakoen kopurua handitu den arren, istripu kopurua ia bere horretan mantendu da, ertzaintzak jasotako datuen arabera. Bestalde, datu baikorragoak ere badaude. Motorzaleen, oinezkoen eta txirrindularien artean jasotako heriotzak gutxitu egin dira. Talde horien artean guztira 18 pertsona hil dira 2025ean. 2024ko 21ekin alderatuta 3 gutxiago. Azterketak halaber desoreka handia erakusten du generoen artean. Hildakoen 78% gizonezkoak izan dira eta 22% emakumezkoak. Joera argia da gure errepideetan ibilgailuen trafikoa urtez urte handitzen ari da esparru guztietan. Gero eta ibilgailu gehiago dago gure errepideetan. 2025ean gainditu egin dira 2024an erregistratutako trafiko fluxuak. Baina argi eduki behar dugu, bide segurtasuna ez dagoela arauen edo zaintzaren mende bakarrik. Batez ere, erabaki individualen mende dago. Errepidean, denok erantzukizun handia dugula ulertu behar dugu. Ez bakarrik geure bizitzarekin, baita gure ingurukoen bizitzarekin ere. Olabarrik azpimarratu duenez, balantze honek agerian uzten du arreta, prebentzioa eta kontzientziazio lana indartzen jarraitzeko beharra, bai gidarien artean, bai oinezkoen eta gainerako erabiltzaileen segurtasuna hobetzeko neurriak sendotzeko. Hauxe eskaintzeko geneukana gure aldetik besterik ez, gogoratu albisteak une oro gure sare sozialetan eta 11.eu dituzuela, Ruper Ordorikaren badaleku bat eta Don Inorrez taldearen konstelazioak kantekin utziko zaituztegu. Gu bihar itzuliko gara, bitartean gabon pasa. Non alai bizi nahi bezala, nun zolibili bizikleta xuri batean, nere menditik urrutira leku hori zeru txiki bat, ara nahi du itzuli. Zainduko alnauzu, beko sua bezala,
den argitzal, dena zalantza. Nere lekura laguna zazu, aizero batek borbela eraman duenean. Nere menditik urrutira leku hori zeru txiki bat, ara nahi du itzuli. Izarra nahi zenuke udako zeruan, dantza doinuak entzun inguruan. Gogo ilun hori alaiako izanen da, gau giro promesaz betean. Nere menditik urrutira leku hori zeru txiki bat, ara nahi du itzuli. Konstelazio burokratikoak, konstelazio familiarrak, mediuma, masajista, biomagnetofonista. Ez nekienez, nora jo ze bide hartu, bide guztiak batera hartzea erabaki nuen. Konstelazio politikoak, konstelazio akuatikoak, eta erota iris irakurlea biomagnetofonista. Ez nekienez, nora jo ze bide hartu, terapia guztiak izbatean laburbildu nituen. Aztia naiz, zoriontasunaren aztia. Aztia horixe naiz, zoriontasunaren aztia. Konstelazio espiritualak, konstelazio sexualak, osteopata